Mila esker zuri, muchas gracias a la alcaldesa de Treviño. Nire aldetik egunon guztioi, ongi etorriak, Arabako Foru Aldundiaren ordezkaritza zabala ikusten dudalako hemen, eskartzekoa da, zuek gaur Euskaltzaindiarekin bat egitea. Nola ez, Treviñoko alkate anderea eta Treviñoko zinegotziak, eta baita ere eskualdeko ordezkariak, hor zaudetenok, Euskaltzainak, oso ohorezko urgazleak, Euskaltzaindiarekin lan egiten duzuenok, Robertoren etxekoak, hemen zaudete, eta, hemen gaude guztiok gaur, zueneko Robertori, gorazarre egiteko, eta zeruan ez, hemen zerurik telatua badugu, baina, behar bada gora ere jartzeko, eta nola ez, jaun Andre guztioi. Lehen esan dudan bezalaxe, egunon, mila esker, ongi etorriak. Eskerrak eman behar azteko, besteak beste, Treviñoko herriak, errestasun guztiak eman dizkigulako, gaur hemen lan egiteko. Ospakizunetara bakarrik ez gara etorri Euskaltzaindiaren aldetik Treviñora. Etorri baino Euskaltzaindia Euskal Herri osoan baita, eta azken baten, eta ez bakarrik Euskal Herritik kanpo ere bai, eta lan egiten dugulako, eta ospakizunetan, eta lan egin dugu. Eta lan egin dugu 2 orduz, horrek ez du esan nahi beti 2 orduz bakarrik lan egiten dugunik, Lan egin dugu, eta erabaki batzuk ere hartu izan ditugu, hizkuntzaren ikuspegitik, gerora guztiontzat onuragarri eta baliagarri izango direnak. Treviñon gaude. Eta egia esan behar baldin bada, ni lehenengoz nago Treviñon. Es la primera vez que estoy en Treviño y tengo que agradecer tanto la acogida y tengo que decir que desde el punto de vista de Euskaltzaindia y en nombre de la institución agradeceros esa acogida. Nik esango nuke atsegin osoz hemen gaudela, lan egiteko parada aukera ezin hobea izan dugula. Eta etorri gara ez bakarrik lan egitera, espada lehen esan dudan bezalaxe, Roberto González de Viñaspereren Euskaltzain oso horren izendazioa testimoniatzea, lekukotza ematea. Roberto aspalditik ari da gurekin, Roberto aspalditik ari da lanean Euskaltzaindian. Ez dakit gero berak esango duen ala ez, baina ja urtetxoak ezautzen dugula Euskaltzaindiaren lanetan, eta ez edozein lanetan. Roberto urteetan dago, eta Roberto hain zuzen ere buru belarri sartuta izan da, eta sartuta egon da, onomastika batzordean. Hala esaten diogu guk gure izenak, eta ez bakarrik pertsonenak, espadaleku izenak, barroratzen dituen arlo horri. Askorentzat, behar bada, arlo ez ezaguna. Beste askorentzat, arlo erabakigarria. Nik esango nuke gu guztiontzat Euskararen berreskuratze prozesu honetan azpimarratzekoa gutxienez. Izen horietatik, leku izen, pertsona izen horietatik, etorri datorrelako gure paisaia, gure inguruan ikusten duguna, Euskaraz ikustea, eta Euskararen bidez ere ahoskatzea. Egundoko lana, lan fina, lan zehatza, eta zergaitik ez, eta hala esan dezagun, eta hala esaten dut nik erakundearen izenean lan delikatua. Lan delikatua askotan iritsi kontrajarriak daudelako, eta ez da oso erreza, Euskara moduko hizkuntza batentzat iritsi kontrajarri horien artean argia ikustea. Zaila baita, argi hori mendetan itzalita egon dena, berriro ere piztea eta bere osotasunean islatzea gizartearen aurrean. Besterik ez, hor dugu Roberto, eta nik uste gaur egingo dugun izendazio honekin urte luzetan izango dugu alde batetik onomastikan lan egiteko persona fina zehatza esan dudan bezalaxe, eta nola ez, Arabako
lurraldearen, Euskal Herriko Arabako lurraldearen ordezkaria. Terminar diciendo simplemente pues eso, que quiero agradecer a Roberto, que lleva muchos años con nosotros trabajando en un ámbito tan difícil como el de la onomástica. Los nombres de personas, los nombres de lugar, para mucha gente pueden ser detalles intrascendentes, sin embargo, para los que tenemos la preocupación de la recuperación de nuestra lengua y de la búsqueda de un paisaje lingüístico en el que nuestra lengua sea también protagonista, como lo ha sido a lo largo de la historia, es un trabajo